Kaixo, bideo honetan 59. ariketa egitera goaz, sinematikako ariketa bat, higidura parabolikoa, beti bezala ariketa hauek JM Aramendiaren apuntetatik aterata daude. Eta aurreko ariketarekin konparatuz, 58 izan daitekena higidura parabolikoaren ariketa tipiko bat edo gauza guztiak sartzen dituna, hau ja da zehatzagoa eta eskatzen digu gauzak pizkatu bat zailagoak. Esaten digu mutiko batek ostiko ematen diola baloi bateri, ematen digu hasierako abiadura eta baita ere abiadura horren hasierako angelua, V0 eta alfa ematen digute, horrekin V0 isa, V0 lortu alditugu. Eta ez digu galdetzen ez altuera maksimoa, ez irismena, ez esaten digute. Jaurtik eta puntutik 30 metrotara egongo dela horma bat, eta horma horren altuera direla 3,5 metro. Eta galdera da, ea jaurtitzen dugun pelota hormaren kontra egingo duen, hormaren goikaldetik pasatuko den, edo hormaren lekura heldu aurretik lurraren kontra talka egingo duen. Beti bezala egingo duguna da, idatziko ditugu higidura ekuazio orokorrak, jasuko ditugu parametroak, sartuko ditugu ekuazioetan sortzeko higidura ekuazio zehatzak, eta hau dauzkagunean joango gara gure ariketa ebastera. Hemen ditugu higidura parabolikoan agertzen diren higidura ekuazio orokorrak, bilatu ditugu gure parametroak, kasu honetan izango direla hasierako posizio eta hasierako altura, pelota azpitik jaurti dugunez hasierako posizio eta altura 0 eta 0 izango dira, ateratzeko hasierako abiadura horizontala eta hasierako abiadura vertikala, erabiliko ditugu V0 isa dela V0 bider kosinu alfa eta V0 dela V0 bider sinu alfa. Modu honetan badakigu hasierako abiadura horizontala izango dela 7,32 eta gogoratu hau ez dela ariketa osoan aldatuko, eta V0 hasierako abiadura vertikala 10 metro zati segundo. Sartzen ditugu datu hauek gure higidura ekuazio orokorretan eta lortzen ditugu gure higidura ekuazio zehatzak. Posizioarena, abiadura horizontalarena, altuerarena eta abiadura vertikalarena. Ikusten dugunez, abiadura horizontala beti izango da konstantea eta abiadura vertikala aldatuz joango da hemen bat agertzen zaigulako. Eta hemen egin dugu marrazkia, azkenean da ariketak eskatuko diguna baloia, kalkulatu behar dugu, ea baloia hormaren gainetik pasatuko den, hormaren kontra talka egingo duen, edo hormara heldu aurretik lurrarekin talka egingo duen. Orduan, guia lortu dugu gure hasierako informazioa, ja datuak eta parametroak sartu ditugu, eta hemetik hau jakin barko dugu. Honetarako, egingo duguna da, isa 30 metro denean, hau da gure pelota, hormaren distantzia berdinera dagoenean, eta horretarako erabiliko dugu gure lehenengo ekuazioa, isa da gertzen den lekuan jarriko dugu 30, eta modu horretan jakingo dugu zenbat denbora behar duen baloiak edo pelotak hormaren distantzia berdinera heltzeko, eta behin dakigunean denbora hori sartuko dugu gure altueraren ekuazioan, sartuko dugu denbora hori hemen, eta modu horretan jakingo dugu isa 30 denean pelotaren altuera zenbatekoa den, eta 3 aukera ezberdin daude. Lehenengoa izango da, hau berdea, ateratzen badugu i bat zeinen balioa den 3,5 baina handiagoa, horrek esan nahi du hormaren gainean dagoela. Ateratzen bazaigu zerbait 0 eta 3,5 bitartean, horrek esan nahi du momentu horretan pelotak talka egiten duela hormarekin. Eta ikusten badugu ateratzen zaigun balioa 0 edo 0 baino txikiagoa dela, horrek esan nahi du hormaren lekura heldu aurretik lurraren kontra talka egin duela. Beraz, aterako dugu denbora eta denbora hori sartuko dugu 3. ekuazioan. Ikusten duguna lehenengo ekuazioan 30 jartzerakoan posizioan, horretarako beharko ditugula 1,73 segundu. Beraz badakigu 1,73 segundu igaro direnean pelotaren posizio horizontala 30 metrokoa izango den. Orain jakin behar dugu zein izango den bere posizio vertikala. Horretarako denbora hori sartzen dugu 3. ekuazioan, posizio vertikala emango digulako, eta agertzen den lekuetan jartzen dugu 1,73 eta lortzen dugun emaitza dira 2,73. Horrek esan nahi du 30 metroan dagoenean posizio izango dela 2,73. Kasu honetan gaude 2. egoera honetan zaitik. Hau delako 0, hau da 3,5, 2,73 bi horien artean egongo denez, badakigu pelotak talka egingo duela hormaren kontra. Beraz, A atalean esaten dugu, pelotak talka egingo duela hormaren kontra, bere posizio vertikala 2,73 metrotakoa delako, bere posizio horizontala 30 metrotakoa denean. Eta B atalak da, baloiak hormaren kontra jotzen badu determina ezazu zein alturetan egiten duen, kalkulatu dugu, talka egingo du 2,73 metrotan.